egun ondan hori, kaineko batzordeari hasiera emango deutzagu. Lehenengo puntua 2021ko maiatzaren 19 izandako batzarraren akta onesteko proposamena daukagu. Guk akats txikitsu bat aurkitu dugu, data, txarto jarrita daukagu, baina badaukagu detektatuta eta zuzenduko dugu. Beraz, besterik egon ezean, onartutzat emango genduke aldaketa txikitsu horregaz. Listo. Hau batez onartuta geratzen da. Bide batez, urrengo gaiagaz jarraitu baino lehenago, hemen gure artean gaur persona berri bat daukagu, Ninbe Landa, kulturretzeko lankide barria. Bakizu orain dela gitxi errepetean aldaketak egin genduzan, persona barri bat sartu daiten lan egiten, kultur teknikari laguntzaile moduan, komunikazioa, aizia eta kultura bertan, eta bere izango da, eta hemen daukagu gaur, apurkan be, ikasten joateko. Beraz, ondo etorrian, Ninbe. Urrengo puntura pasatuko nintzateke, presidente anderearen informazioa. Deialdiagaz batera jaso duzue joandako programazioa eta etorriko dan ustai eta abuztu partean eukiko dugun programazioaren aurrerapena. Ikusten duzuen moduen, bertan jasa berreskuratzen dugu, COVID protokolo guztiak betez, letren terrazak be berreskuratzen duguz, dana COVID egoerara egokituta, Getxo arte be hor dator, eta aurreko batzordetan azaldu genduan moduan, beste erabaten egindako getxo arte bat da aurtengoa be, batez ere mediazioak uztartzen, bizita gidatuak, bizita artistiko gidatuak eginez, mediazioa bilatu zorbe, eta lehiaketak be eukiko duguz bertan. Horretaz aparte, Getxo arteko bekaren irabazlea urtengoa be badaukagu, tribunalak edo epaimaiak artistez eta getxotarra dituz sortutako epaimaiak aukeratu dabe, izaro ieregi izatea bekaduna. Izaro ieregi hau getxotarra da, eta Europa mailan be ibilitako artista daukagu. Beraz, sorionak izaro, eta ekin lanari da tokatu jatzun edo irabazi dozun beka honegaz. Bestalde, dano dakizu moduan, Getxo ekinezen programaren barruan, aurrekusi genduan, aste kulturalak gauzatzea, beraz, deialdia be, hor dago, publikatuta dagoeneko, eta ustaiaren 5 arte egongo da zabalik deialdia. Bertan, herriko alkartek, edo herriko kultur eragilek, kontzertuak, antzeslanak, esposaketak, hitzaldiak, bertsolitza saioak, zinema, eta barrolango kulturrekimenak gauzatu ahal izango dabez herriko leku zehatzetan eta data zehatzetan. Horretaz aparte be, jaietan jarduera ez presentzialak sustatzeko deialdia be martxan dago, eta bertan igaz egin zan moduan, era onlinean oroigarrilez gauzak egiteko aukera egongo da, beti ere jaietan gauza presentzialak ez daitezan gertatu, erizpidepean. Eta, jasaldia be hortze daukagu, ekainaren 30ean hasiko da, eta ustailaren 4 arte eukiko dugu. Ikusiko zenduen moduan, aurtengo jasaldia, Estatu eta Portugalen arteko artistez beterik eukiko dugu, beti ere gure helburua izan dalako 44. festival hau gauzatu alizatea, eta beraz atzerritarrek, oso urrunetik etorritako artistak kontratatuz eskero, arrisku handiagoan, mugak, hegaldiak edo dena delakoa, itxita egotea, arazoak eukita heltzeko, beraz egin duguna izan da, inguruko artistaz egindako jasaldia. Beti ere, gauzatu alizateko, eta kasurik txarrenean, autobusez edo trenez edo oinez edo kotxez etorri behar badabe, etorri daitezan, eta festivala gauzatu alizatea. Horretaz aparte, festival honen barruan be, Jorge López Gereño artista getxotarraren margolarenaren erakusketa bat eukiko dugu, ekainaren 28tik ustailaren 23. No Silence, No End izen burupean.
Hau izango litzateke, informazio puntuan eukiko neukena, honen inguruan galderarik egon ezean, urrengo puntura joango nitzateke. Besterik gabe, agertzen da... Mikel, bai. Bai, agertzen dela bertso jaialdi mundiala uztailaren 8an hemen, eta albekoek publikatu dute uztailaren 14ean dela. Jakin dezazuen. Bale, eskerrik asko, zehaztuko dugu akatsa eta zuzenduko dugu. Eskerrik asko, Mikel. Apuntatu duzu? Bai. Bai. Ederto, bale. Orduan besterik ez badago, galdezke puntura joango ginateke, eta idatziz... Bai, Gonzalo, esan. Sí, muchas gracias, señora presidenta. Bueno, gracias por la información. Nosotros, una simple pregunta. En la revista de Getxo Cultural de este mes de junio, lo pregunto porque como no se ha comentado, aparece que este año se va a volver a hacer lo de la terraza de las letras. Aitatu dot. ¿Cuál, perdón? Aitatu dot. ¿Lo has mencionado? Pues no me ha parecido... No, bueno, lo único, pues hago la pregunta. Claro, estamos en época de COVID. ¿Se va a hacer algún protocolo especial? Bai. Eginda daukie, jorratuta liburutegitako personalak hau kudeatuko dauen enpresagaz hau landuta dauka, ze ganera hori barik, babes zibileko arloak be ez dautzo baimenik emoten okupazioari. Beraz, hori araututa dago eta protokoloak egongo dira. Bai. Bale, orduan urrengo puntura joango ginateke, galdezke puntuetara. Alderdi Popularraren eskaera, hor daukazue, bakarra da, 2021 65. Nok irakurriko dau? Vale. Gracias, señora presidenta. El Grupo Municipal Popular de Getxo solicita que se nos comunique en los locales que, según dijo la presidenta Irantxu Uriarte en el último pleno en mayo, el Ayuntamiento ofreció a la asociación Itsasegurra y SEAN. Y esta ha rechazado, porque a la propia asociación no le constan esos ofrecimientos. Asimismo, solicitamos que nos informe de las subvenciones a las que se puede acoger dicha asociación, porque desconocen a cuáles pueden recurrir en base a su actividad. Vale. Bueno, udalak hainbat espazio erakatu dauz, eurek egindako markatutako irizpidepean, evidentemente kulturretzeak edo udalak daukasan espazioak hainbat alkartentzako danok ezagutzen dozuez, baina egia da alkarte hau oso berezia dela, eurek egiten daben jarduna oso berezia dela, ezin dabe egin Bilamonten, ezin dabe egin errekaen, beste hainbat alkartek egiten daben moduan. Beraz, eurek beti esan dabe, irizpidea direla, leku handia izan behar dagoela, euren barkuak eta gordeal izateko, batzutan adibidez Portusarreko jaietan itzelesko beldurra aukiten dabelako, zer gertatu daiteken euren itsasontziak hor portuan egonda, beraz gordetzeko espazio handiak, eta gero eurek egiten dabezan barkuei egiten edo txalupei egiten dautzi esan hobekuntza horrek egiteko, espazioa tailer formatu baten, euren karpinteria de Ribera deritzena egin ahal izateko. Bueno, egibistakoa da, udalak holango baldintza betetzen dauzan espazioak asko ez daukazala. Baina, asko ez daukaz. Eta uretatik hurbil egon behar eben. Plantzadatik hurbil egotea eskatzen eben. Logikoa ikusten duguz, holango espazioak eskatzea. Egia dabe, Aiboakoa eskatu dabela, baina Aiboako espazio hori udaletzeak erabiltzen dau, infrastruktura arloan zuzen be hor dago sartuta, erabili egiten dau egunean, beraz, ezin jako hori laga. Baina, adibidez, naiz eta jakin egokiena ez da izango, baina egoan gauzarik antzeko minimo zeo zer aukeran emoteko be, bere sasoian txokeren espazioa be
eskaini jaken. Portu sarrean egonda, han moldaketa batzuk eginda, igual agian gauza batzuk egin ahal izango ebezan, eta portu sarrean bertan egonda eta uretatik hurbil. Erizpideak, beraz, holango itzelesko zerrenda luze bat ez jak eskaini, baina bai bilatu dira eta aukera batzuk zeo zer, naiz eta egokienak ez izan, bai eskaini jakez, aitatutakoa adibidez, eta ez dau balio, eta ulertzen dugu ez balio izatea, baina daukaguna hori da. Espazio asko handiagorik, eta eurek eskatzen da bezan baldintzakaz eta bar, ez daukagu. Egia dabe, era puntual eta transitorioetan, Aiboako espazio horretan, euren txalupak sartzen itzi deutzeguz, hain zuzen be, portu sarreko jaiak eta holango gauzak sortatzen direnean portuan, eurek daukien bildurra gaitik, babestu alizateko. Eta guztiz logiko ikusten dugu, portu sarreko jaiak sortatzen direnean, euren lana apurtzearen bildurra eukita, hori guztiz ulergarria da, eta horregaitik era transitorioetan, baitzi deutzeguz horre eukiten euren espazioan. Sasoiren baten berba egin zan, horre Larraña Zubiatz inguruan dagoan kotxe deposito edo leku horretan egon ahal izatea. Aukerak aztertu dira, bilatu dira, baina egoera dagoena da. Eta diru laguntzen partetik, ze diru laguntzetara aurkeztu daiteke zan? 2015 arte aurkeztu ziren diru laguntza berberetara sartzeko aukera daukie, hau da, kultura elkartentzako ohiko diru laguntzara. 2015-etik aurrera ez dira aurkeztu, eta horretan diru laguntza horretan ohiko gastuak sartu leikiez, hau da, alkilerrak, argindarra, eta bar, holango gastuak sartu leikiez, espazioen alkilerrak, eta aurten barriak izan diren diru laguntza deialdietara aurkeztuari izango litzatekez, bai alkarte moduan edo alkarteko kide persona izan da moduan. Adibidez, sorkuntza deialdira sartu ahal izango litzatekez, eurek ondarearen inguruan adibidez, egiten da ben lana ikusita, ondarearen inguruan, proposamen bat gauzatu ahal izango gure izan eben, horren inguruan proiektu bat montatu eta horretara sartu ahal izango ziren. Edo, esaterako, gaur egun oraindik zabalik daukagun formakuntza deialdira aurkeztu daitekez. Eta segaitik ez, adibidez, ondarearen tratamendua edo danalako inguruko ikastarotara apuntatzeko eta euren eguneko jardunan hobekuntzak sartzeko edo proiektu barriak zelan gauzatu ikusteko eta bar. Adibidez, gaur egun, 2021 horrek 3 diru laguntza deialditara aurkezteko aukera eukiko eben. Baina esandakoa, kultura elkartentzako ohiko diru laguntza aurten itxita dago epea, ebazpena lasterratarako dugu. Sorkuntzakoa, orain dela gitzi ebatzi da, beraz urrengorako itxaron beharko leukie, getxoekin ezen daukagun sartuta, eta formakuntzara sartu gura badabe, ondino alkarteko kideak epe barruan dagoz sartu ahal izateko. A ver, una cosa, lo que les ofrecisteis del Puerto Viejo está en ruinas. Apúntalo, mira, está. Orain bai. Orain dela urte bete ez egoan. Hori esan dut, daukaguna eskaini dugu, daukaguna ez daukaguna ezin dugu eskaini. Luego, otra cosa, estas fotos son de hace, de cuando les ofrecisteis, que fueron ellos ni siquiera lo pudieron ocupar, porque fueron ellos a ver y ya estaba todo apuntalado. Luego, otra cosa, no es necesario que estén al lado del agua, necesitan un espacio un poco grande para poder, y lo que piden ahora es, en la pista de seguridad vial hay un espacio en donde ellos podrían instalar una carpa de 8×10 que correría de su cuenta, y después los dos contenedores las dos casas de esos dos contenedores para meter ahí las herramientas y los bancos de carpintero y todo eso, y luego el otro para el archivo de los barcos que van arreglando. Entonces no piden más que eso, o sea, un espacio al lado en la pista de seguridad vial en donde ellos puedan instalar una carpa de 8×10 que correría de su cuenta, más que las subvenciones y todo lo demás, porque luego lo que quieren es transmitir la
la tradición de la carpintería de Ribera y poco más. Es que ni siquiera piden dinero, piden un espacio en donde ellos puedan colocar esta carpa. Y creo que en el sitio este de la pista de seguridad vial hay espacio suficiente. Y además es uno de los edificios de abandono que el Partido Popular pues, denunció que estaban en situación de abandono y se le puede dar esta utilidad. No sé, yo me hago eco de lo que me han pedido ellos. Porque, y luego cuando les pedisteis lo de en la Reina Azul de este sitio, luego cuando hubo unas obras en Fadura, resulta que se abrieron las puertas de ese sitio donde ellos tenían guardadas las embarcaciones y todo eso, y entonces resulta que desaparecieron 3 embarcaciones, el contenedor donde ellos tenían las herramientas y todo de bastante valor, también ha desaparecido hasta el día de hoy, está todo denunciado, o sea que eso consta que está denunciado. Entonces, pues eso, que pedir un espacio donde ellos por lo menos puedan instalar esta carpa, pero que esté cerrado para que luego nadie les pueda robar lo que tienen ahí dentro. No sé si se puede. Que lo penséis y que lo estudiéis, porque la verdad es que es una pena. Es una tradición marinera de este pueblo de toda la vida y no sé, da pena. Por lo menos ese sitio que les cedáis para que ellos puedan instalar su carpa y guardar ahí los botes, porque si no se deterioran, en la intemperie se deterioran cada vez más. Y no tienen sitio. Están en la calle, están trabajando en el muelle, en la caseta de la Cruz Roja del muelle de Riluce y nada más. Es que no tienen. Y luego creo que hay una campa que están pero al aire, o sea que se deterioran las embarcaciones a la vez que se arreglan se van deteriorando porque están a la intemperie. Vale, eskerrik asko. Vale. Bai, Ion? Bai, horrekin lotuta, egia da, emakumeen txokoaren sartu eta eskerko gela puntalekin dagoela 2015an geroztik gutxienez. Osa, ez da urtebeteko kontu bat. Baina da galdera bat, ez dakit aztertu duzuen zein egoeran dagoen akuarium hartzen zuen lokala. Ez dakit galdetzen dut, ez dakit norena den, zein egoeran dagoen, baina lokala ez da txikia, akuarium itxita dago eta uretatik hurbil dago. Kasu horretarako, ez dakit aztertu den eta zein den egoera, eta ez bada aztertu, eskatu genuke aztertzea. Vale, eskerrik asko, Ion. Y luego también ellos dicen que la rampa de lo de remo en el puerto deportivo, que también hay un sitio que se podrían instalar, pero que dicen que les ha contestado que molestan, y creo que ese sitio está inutilizado. O sea que hay varios sitios donde se podría estudiar que se estableciera. No sé, lo digo, es que es una pena. Ba, eskerrik asko. Honen inguruan ez badago besterik. Bai, Carolina. ¿Qué sobre sí? Ah, bale, bai. Bueno, horregaitik. Honen inguruan ez badago besterik, ahozkorik ezer badokazue, bai, Carolina. Sí, bueno, a ver si nos podéis aclarar que hemos visto una situación en los cursos de la Hora de Cultura, bueno, que no conocemos y que nos gustaría que nos explicarais. Nos da la impresión de que que les han hecho presentar un concurso para realizar los cursos. Esto es algo que nos ha parecido algo nuevo, que no se sucedía antes. Al parecer, o sea, digo que son impresiones, se refieren a un concurso que ya está en proceso de adjudicación. Parece que ahora hay que presentarse en grupo o registrarse de forma individual para la licitación de dar todos los cursos. Entonces, quisiéramos saber si este cambio se ha dado, a qué se debe, si le afecta al profesorado, cómo se ha decidido cambiar este criterio, por qué se ha realizado y ese tipo de cosas. Bueno, honek azalpen bakarra dauka, eta uste dut orain dela urtebete terdi edo ja hasi ginela honen inguruan batzordean berba egiten, bai guk ekarrita edo bai inkluso EH Bildu galdetuta, gai hau ez da barria batzorde honetan, eta egiten gagozan gauza bakarra da kontratazio legea bete. Trakto suzesiboa direnak lehiaketaratara behar dira. Eta egindan gauza bakarra hori da, kontratazio legea bete. Beraz, beste edozein kontratazio prozesu baten esleiketara ataratzen danean, hone personak edo beste batzuek beste lehiaketa batzutan egiten den prozesu berbera da. Ez da gauza barririk. Solo queríamos aclarar, porque como al ver la adjudicación tampoco decía exactamente a qué obedecía, pues queríamos saber si se debía a eso o a otra cosa. Así que muchas gracias. Vale.
Bale, beraz, besterik, bai, Ibon, mesedez? Bai, guk informazioa jakin nahi dugu, omen dago epaiketa batean sartuta kulturretzea langile batek, edo ordezko langile batek, edo ez dakigu zehazki, salatu delako, edo ados ez dagoelako. Orduan, gu jakineko genuke zein egoeran da hori, zergaitik gertatu den hori, zein den epaiketaren jatorria eta zein den epaiketa horren inguruan Getxoko kulturretzeko zuzendaritzak dauzkan itxaropenak, edo ikuspegiak, irabaztea espero duen, galtzea espero duen, eta baita ere eskartuko genuke guraldetik, eta gure ustez batzorde honetan tratatu beharreko gauzak dira baita ere, ez bakarrik egongo den programazioa, baina baizik eta langile arazoak dozenean edo epaiketa bat dagoenean ere nik uste batzorde honetari interesatzen zaiola. Orduan, bestetan gertatzen baldin bada, berdin zait nork izan arrazoia eta nork ez horren berri ematea eskartuko genuke. Orduan, gaur egun eskatzen duguna da informazio horren inguruan. Dakigun gauza bakarra da, epaiketa bat dagoela horren inguruan, horrelako zerbait inguruan, zehaztasun gehiago ez dakegu, igual erratuta egon gaitezke du ez, baina horren inguruan esanikena da, persona bat, boltzak, langilea behar zan, boltzatatik, boltza sistema erabilizan hutsune hori bete ahal izateko, baja baten ordezkoa egiteko, personala dola. Ez da kulturretzeko langilea, kontuan eduki behar da, baizik eta salaketa jarri dagoena da, boltzatan dagoen persona bat, ez kulturretzeko langile bat, bale? Boltzatan dagoen persona bat. Inoiz kulturretzean egonda lanean persona hori, baina gaur egun ez da kulturretzeko langilea. Eta orduan, berak esaten dau, erabili dugun ordena ez dela egokia, telefonoa, deia egiterakoan, hutsune hori betetzeko, eta gaur egun esan geinke, justo urten barri dagoala epaiaren erantzuna, eta gaia desestimatzea onartu, ikusi dau. Gaia aztertu dau eta esan dau, desestimada. Beraz, egoera hori da. Bale, eskerrik asko, horrengotan eskertuko genuke ekartzea. Bale, besterik ez badago, amaituta. Ilonetako batzordea. Eskerrik asko danori.